Arabako Errioxarekin mugan Moreda herria olibondoz inguratuta dago. Ikerrek 3 urte daramatza oliogintzan, aurten apustu berri bat egin dute olio landugabea. Aitzindariak dira Euskal Autonomia Erkidegoan. Aurtengo olioa da puruagoa, dauka ezaugarri organoleptiko beagoak eta ekilibratuagoa da. Horretarako ohi baino lehenago jaso behar izan dute uzta, olibak heldu gabe zeudenean. Ribo de Moreta ekoiztetxeak 1000 olibondo inguru ditu larre hauetan, uzta azaroan jasota, olibondo hauetatik 1500 litro olio atera dituzte, tartean landugabeko 300 litro. Olio landugabeak olibaren propietate guztiak ditu eta osasungarriagoa da. Zaporea hobeagoa, dauka pikante eta mikatz puntua ekilibratuagoa, osasunareako propietate hobeagoak dituena da. Aurtengo olioa nola den kalitatean hobeagoa, uste dugu errezagoa izango zaigu saltzea, ezta? Ikerrek antzinako olio errotak erakutsi dizkigu, orain teknologia aurreratua darabilte olioa ekoizteko, baina antzina bezala lehen gaiak eta bitartekoak gertu-gertutik zaintzea omen da kalitate goreneko olio hau lortzeko sekretua.